Bederatzi urte terdi pasa dira Realak Europan azken partida jokatu zuenetik eta Lyongo Olympic izan zen orduan ere txuri-urdinen aurkaria. Egungo bi jokalari izan ziren Gerlanen 2004ean. Antoine Griezmannek Armaietatik ikusi zuen partida gurasoekin eta Xavi Prieto berriz Denuesen deialdian izan zen. Gure helburua partida irabaztea da, betiko moduan. Xavi Prieto eta Antoine Griezmann biak aulkian geratu ziren Getaferen aurka, baina gaur seguraski 11koan izango dira. Iago Barrasteren taldeak ondo dagoela erakutsi zuen ligako estreinaldian. Zapatu me demostrado kompetible ikela eta ies bai, eta nik uste dut balako egoeretan eta partida hundixetan pauso bat aurrera mondabela eta badakizela kompetitzen olako egoeretan. Remi Garderen Lyonek ere hasiera oso ona eman dio denboraldiari. Txapeldunen ligan 2 atariko gainditu ditu eta Frantziako ligako liderra da jokatutako 2 partidak irabazita gero. 4-0 eta 3-1, 7 gol sartu dituzte eta bakarra jaso. Remi Gardek taldea oso ondo dagoela esan zuen atzoko prentsaurrekoan, emaitza honek konfiantza eman diotela taldeari. Lisandro, Gomis eta Bastos bezalako jokalariak falta dira, baina zelaian izango dira Gorkuf, Gonalons eta Lacazette besteak beste.